Txakurrak hartu eta mendi buelta eginez ospatu du Aimar Olaizolak lauterdian irabazitako 7. txapela. Aspaldi izen dakutsi bilian itzan eta pixkat mono pixka banaukin eta hasierekin ja geldituten itzen urrengunen mendira joteko eta alde hortatik ongi etorri zion, ez? Hogetatik txapela irabazita itzuli zen etxera, eizatik ere etzen esku hutsik etorri. Asko botako aldi manitun, esango nizun ez, baina nik uste nahiko eiza berexia da, zaila, eta botzen txuena justu launa arten eta etxen jateko, ez. Bere buruarekin harrituta dago, izan dituen arazo fisikoak direla medio, ez zuen uste finalean hain maila ona emango zuenik. Sekulo ez tegezurri esan, nik beti egiak esan jut, eta batzutan mina gehiago eukit edo beste toki batzutan ez dut esan. Eunen ez da egin nitzan, eman nula, alde hortaten nik uste igual azkenek urteiten importanteran aldetik izan dut, ez igual finalatan eta partidu importante horietan igual nik posible duena, posible baino ere gehiago eman duela, eta nik uste horregatik irabazituela baita. 2013ko lauterdikoa bere azken finaletakoa izan da Goizuetakoaren iritzian. Igual, nik uste, nik bai ez esan da jende asko parra egiten du, baina nik oso zaila ikustet berriz beste final baten eutxe ere. 13. txapela du profesionaletan, astear dagoen binakakoan lortu nahiko luke besteren bat. Momentuz behintzat bi dauzkit, aurten bazen egin jartzea jaten, eta nik nire ilusio izango litzak behintzat, binak ere beste txapela bat irabaztea, baina nik uste ze esana gauza asko dutela txapelketa hortago, eta nolatetzen dian ez.